Eta orain, noski, nola, ez? Jenny daukagu hemen gurekin platoan, izan ere, Jenny gure kaleko kazetari intrepidua da. Eta berak festivalen inguruan ere badakartza gauzak. Jenny, zalantzik ez, lan bikaina dakartzula oraingoan ere. Zer dakartzu? Danetaz jakin bidoni. Ikusten zuen moduen ahotsa nahiko... Festivaletan ibili zara. Festivaletan ibili da. Eta horregaitzik, nik nahi neban ja zeuek beba izartzie horko giroan horregaitziko lan ekartot. Bestante. Eta zer ekartotzuet noengoan, nizenaz konsekotzu batzuk esate, moteko, baina zer erun edo zer ez festival baten, ezta? Baina esan dut, kaleko ahotsa bana zen, kaleko jentieri galdetu hilkoak ez da. Adibidez, zer erun bierdan, zer erun bidan bai ala bai. Zuen ustez, zer da gauza bat, bakarra, bakoitzak. Zer da erungo zen duena festival batera bai ala bai. Han ez dagoena, guk eraman behar duguna. Bai, hori da. Oinetako erosoak. Oso ondo, miren? Nik aurikular batzuek bafle baten onduan tokatzen bazaik edo ez erotzeko. Eta jugun festival eta espaldi brillantina. Egi? Lagunak. Ditxo, esango zuet gauza batzuk kaleko jentik esan duzula. Así que, entzungo guia. Bale, 3 gauza. Lehenengoa, riñonera. Bertan sartzeko klinesak, mobilak, giltzak, eta lasai dantzatzeko. 2. Kanpotikan janaria, bokadilloa eta zerbait, ez dakit, fruta bat edo... Bueno, en plan txango. Zeren hor da super garestia, eta aparte, imar dira kreston kolak. Edaria, bueno, pues, nahi badezu edaria edan fresko, pues, noski kola imarrezura. Baina, bueno, eta 3. Zer emango nun? Pues, aire libre maldin bada, krema. Me quemo muy rápido. Hauze da, lehenengo pertsonien konsejutxu. Zakite. Zeiru ditatuek klinesak importanti dira, inok ez dugu esan, Ja, pixe egiteko garaian bai. Bukatu egiten dira, eta orduan momentu batzetik aurrera da klinesen aurreko eta ondorengo. Orduan. Dena zoazen, ez dizute guzten ezura, ez galleta xistrin bat sartzen. Bueno, gauzat esango zut, gerorako, gero flipingo zuen, urrengo kuantzu magu. Nik dudabarik, baina dudabarik, sin duda, erongo nahen gauza bat festival batera beti, izango da gorra bat. Gorra batek, funtzio askoko festival baten da lar polivalentia. Osa, izetez alzu erabili gorra bat erabiltzen bada muden, baina karo, gero da bai, festival batzutan, dutxeti da holan, se komplika batzutan, da, jartzezu gorri da renovau. Así que, gorri izango zan, zindua. Gorrien niri guzteate, hori guzteate. Estekot bizerarik orduen Pamela hauek erbidezu. Baina, bueno. Gaina Pamelaren azpian gordo dezakezu maiderren izartzen utzi zizkuten. Bokadilloa, hola mira. Beitu. Eta esaten batzen duzer, ideia larri dekotaz buruen da, bueno. Me pesa la cabeza. Hori, venga, urrengokoa, pila guztetate. Haupa gaztiok, abitxo. Nik ustot gauzat ezin dena inoz falte, baina inoz, Euskal Herriko festival baten dela txubaskero bat. Txikizean dizen aizuna, baina nik komendatzen dena da, bentset txikitzu bat erotie poltsilloan, gero jartzeko dozein momentan bak izuen hemen, euri salda balain. Así que, hori da nire aholku festivaletarako. Venga, musua da nontzako. Bueno, eta txubaskerorik izbaiko zuen olako poltsatxu bet bai. Ez dakiz eran jartzen da, nik ustot apurtute dauela. Baina, bada espadabe. Hau be, ondo etorten da. Nik ustot honek gainera donun erosian duzu zen gauza batzu diela. Jenny hori bai mikroantzako ez da festivala egina. Ui, barkatu, Txau honek, apurkenak akendukot eta urrengo kuantzu mogu. Asi? Bai, eguzkitako krema, hau zertako da gero. He visto eso. Mira, no me he fijado. Eguzkiko betaurrekoak. Mira, no me he fijado. Eta kuleroak sobran. Kuleroak ez dut atako, baina, bueno, bakizu zer dan kulero bat, ez da. Más o menos, urrengokoa. Iepa, festival batera juteko biderrana da, etxetek urten baino lotzie poltsikun sartun deitzi, zapategia erosuk, dantza atope eitzeko, da barra eitzeko gogo handize, disfruteko bizitzie bizien bidata.
Hubiena da, Bai. Barrien hubiena baiala bai ez. Eta zapatilla, bueno. Nitzako konbersak oso erosa die. Markatu publizidarien barik. Hurrengoa. Vale, nik uste dut, fijo, purpurina eraman behar dela. Osea, purpurina super garrantzitsua, lagunak. Gero outfit super molon, super txulo bat, super festivalero. Riñonera nola ez, guztia gortetzeko. Eta, bueno, alkola eskuratuta. Azkenian, Instagramatik eta hainbat kontu agertzen dira askotan. Eta oso garestia denez alkola bertan, zertzu baitera manditeke, baina jatzeteke. Alkolana urten dau. Janariz ez deizen, baina alkola garestizia dela. Eta eskuteta eruteko. Zubak izuren nun aldan erun eskuteta, festival batera. Miren eri, urrun gelditzako lasan deu, ez dutzut galdetuko. Ni bakit, Aberia. tanpasetan. Maidertia! Oso gutxi kaditzen da, Zuek zea eskuteko lanetan oso gutxi bilitakoak zerate. Whisky eskoziarra baldin bada. Edo aktimeletan. Zeran zabaltzen zuz? Nik teknika hori ezagutzen. Nik proposamen bat egite dizuet. Mendian korritzeko bidoi txikiak eramate dituzte motxilatxo batean. Baina hori ikusten da, miren. Kamiseta mangaluzearen barrendik sartu, ikusten ez delarik tubitoa eta bozkarekin bete. Apai, nola egiten dute Jenny? Nik adibide batzuk ekartzuetaz, hasiko gara, simple txuenetatik. Baina, simple, baina ona, ez da, bale? Turn up the music, turn down the lights. I got a feeling I'm gonna be alright, okay. Alright, it's about damn time. Turn up the music, let's celebrate. I got a feeling I'm gonna be okay, okay. Alright, it's about damn time. Errez. Eta noriztako korridu guk esango hemen barruen, baina nik uste jartzen bazun fularra ikutu derakoan petzeko ulema pilau. Ulie, ez? Tegit ondo. Eta hurrengoa ja Maiderrek spoilerra indeu, baina bueno, jarri zu. I just wanna fuck you like a slut. I just wanna fuck you like a slut, bitch. I just wanna fuck you like a slut. I just wanna fuck you, bitch. I just wanna fuck you. Eta kolori bebai batera dator, ez da, Maiderra, hau ikusitzuk izu. Hoi ez, gauza entzunda dakatela, nik kale asko da. Nik, eske, Maiderrek zenba gauza ingo bazen kugentera barik, Ez da nik hemen aldien esan, baina, bueno, alan dabe, jakin dizuela, ondo zarratzeko tanpasa, plantxigaz pase bizule, beroagaz. Eta holanik zarrotitzen da, da holanik ez dutzu iritzen. Ai, badio! Trukillo. Baita, truko interesgarria da, tanpaksa jarri gabe kutsatxoan eramatea. Edo norpa tanpaksean eta orduan zenbat kabitzen zaizkit, bai, baduka... Ez que alkohol furte bat sartuz gero, juerga ederra duzu. Gainera, segurata asko horregoten diran, festivaletan egoten diran batzutan, segurata asko gizonezko hombreak dira, senyoroa dira, eta hoi, tanpaks bat ikusten badute zorrotxoen gobe, eta poteko dute hola alergia balie bezala ondorioz, hori aprobetxatzeko. Horretarako erabiliko bien. Kriptonita. Kriptonita. Regla. Kriptonita, jazta. Erabili dezakegu hori, bai? Ze mitiko, beste batzuk bedauz, hirugarren pertsona bat bebai sartzen da bela, enbroi hortan. Nobody's gonna know. Nobody's gonna know. They're gonna know. How would they know? How would they know? How would they know? I can't. I can't. Oh my... Hirugarren pertsona txumpet, esan benean. Baina, bueno. Bidaso aldean, kontrabandoan ibiltzen ziren emakumeen oso ohiko praktika zen hori. Inoz ez dut ikusi, lehengo biderra da. Bueno, ikutu komiko bat emate aldera, estadioetan, futbol estadioetan alkohola dedukatu zuzenean, goratzen nahi zaitonarekin joan nintzela partido batera, eta bere ardo botilatxoa kolokatu barri izan niola. Bueno, tira, hau pixka bat tenebrosoa izan da, ze
egia da, adin horretako aur txiki batekin joateko festivalak gaur egun badaudela, ez? Adin guztietakoa, baina bestela dene bada. Ume ganbelua zeinen alegia. Imaginatu, konprez ezean ordez, tampoien ordez, umeen parrendak betetzen badituzu alkolaz. Hor ja, salduta den egin dezakezu. Bueno, es que ez duzu ikusi. Tena leibitan, inkontinentzia, hor bai ez dutela ikusten, ja. Es que, Baina brillantinekin, Pentsatzen bazuen, onio gauza heavy bat dau, heavy hau bat dau. Osea, hau da, next level. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. All the crazy shit I did tonight, those would be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Hey, hey. Ondo, es que menegon die komentetan beste non be eitzen dala. Baina, bueno, hori igual beste baterako. Ondo ikuste zue? Zer uste zue? Zein ikuste datzue gehizen? Zein ingo zen duen zeuek? Ni tanpaksakin nijoa lehenago esan detelako. Ja. Vale. Ba, ez dakit, nik akaso turbantea da. Turbante benga bi gelditzen dire, ni beste bat esango dut, Ni esan txurian geratu nahi. Ekin hori le pega hori, baby. Baby bat. Babya, eta zu. Haupa, nik utziko izut bat. Gelditzen da gernu poltsiena. Ba, ni gernu poltsa gaina Eta ni, sinisgarriagoa da. behitxo, mobile eskudetan da moduen, Titien artean, batzu toki gehiago dugu. Claro. ni hola gelditzen az, horregar gelditzen az. Baina, bueno, anekdotatxu betu bai ekarrin bier izan dut. Bota. Eta pertsona bateri anekdotaren bat euki badan galdetu eta behitxu zerein bien. Bueno, hau izen zen, ondala hilabete, gitxi gara bera izen zen, oroskorrok jaialdi zen. Bikoti eta bitxo juinen bai igez, bai aurton, eta igez, barran zindat irurik erabili, horren ordez, erabili behar dire totem edolako txarteltxu batzuk. Paseuin ginen totemekin, eta asko sobrau ziren. Eta aurton, liada berberain dugu, hau da, igezko sobrak eran ginuzen ze igualak ziren, eta aurtongoakaz, igual sobre ziren, 60, 50, olako txampoitxu. Eta, ja joateko ordu heldu zanien, ez genuen jakin gazte, ez dakigu urren urtien festibali egongo garen, ez dakigu urren urtien festivala egongo dan, eta orduan erabaki genuen, uretan gazteti, hidratazioa oso importantia. Orduan eskatu genuen ur naturala, eta egon zan pale bete. Orduan esan genuen, direktamente mesedez aldo goiran furgoan parkinera pale bete ur. Eta esaten, pale zer? Hori paleo hori 60 botilakoa, hori, bi pertsonan artien, paseginen barri eta irterin bitartien egon zan jente masa ingente horren bitartetik, pale bete uregaz. Gitxi gura bera, 50-60 ur botilin ganien deko guzela. Eta, nahiko kuriesoa izen zen, oroskotarrak guztu gogoratzen diela gutaz. Eta, holako gauzatxu pasaiakuz. Agur! Oroskotarrak eta kolpezko meme gogoratuko gara zuetaz, Ze 60 botilla, osea, pale bete ur, non naiz entzu duzu hori? Beitu, nahi hitzi gabe uste ez da oso errexea. Serio festival batean zazela eta pale bete urrera ematen dazula? Ez que zingo gan, horre toten agaz. Zeu ziein beste toton edo hori? Kontxo! Ez da? Nipetzetan egon, eta zerbezak ezin zituzten ateratzerakoan zen ja festivaletik alde amaitzerako hori da, amaitzerakoan. Pastin bier bien. Ez zaude zure egoerarik onenean eta ez dira erabakirik onenak hartzen. Hoi beti denik beste norbait ematen zaio. Akaso inbertsio bat egiten ari ziren uraren krisiarekin eta garaje batean gorde eta hori revalorizatzen zaizu. Esan edo, hori hipoteka bezala. Hemendik 10 urtea, ojo, oaingo totemoiek balio dute beste balio bat. Nik uste dut aurrera begira, ez dakit, jende argi asko konzendea. Bai. Urrungo festival hortan, 7.000 pale gehiago eramango dituzte, baldin eta, jendea horrela bali madioa. Eta zer gehiago dakartzu? Itzan, eske Maider gauza nahi ban esan eta... Zer, Maider? Ez, ni abstemia naizela. Orduan, nik ura konsumitze detela, baitare arreglatzen naiz ez erosteko 5 botila ur batez ere asko balio duten
festivaletan. Baina askotan ez dizute guzten kantinplorakin sartzen uzen eta eukidet negarren bat seguratarekin. No me quites mi cantimplora. Que está vacía, yo la vacío, ez? Bueno, hola, eta baina pasada bat iruditzen. Hauste mea izan da ere, no me quites mi cantimplora. Horrutziko dugu. Festival batean esango zenuken esaldietako bat. No me quites mi cantimplora. Cantimplora fest. Vacía, hutsa. Azken anekdotie, eta hau da, azken erako itziferro neba bat. Nire lagun baterik aldetutzat, bale, esan imirno bat. Andonik badeko zela anekdota graziosuek. Saribidez esazten behin ibiltzala arbustin gehitzen. Da zer da arbustin? Pues arbusto que veía, al arbusto que se tiraba. Dana rajakaz beteta da, maitxu bala. Arbustin, Kirol Berrize. Hemen kolpez-kolpen modan jarriko dugun Kirol Berrize da. Eta ni, bakizue, jente asko bazeitzetara berba, esklusibasko ekotazela, lortu dut pertsona honen anonimatoa nahi dugu egon, bale? Ze ez deu naiz arbustoak ordaindu bierizetie. Orduan, berak esazten mesedez, anonimoki erakusteko urrengo bideo hau, baina historize nik uste dut gure ikusliek entzun bidamen historietako bat dela. Arbustin, ni eta beste lagun batek asmatu gendun ude baten, jaiegunetan trago batzuk hartu eta gero, gure herriko jaiztan, sorokirize apurrete etorritze burure, arbusto bat ikusi eta korrikan jun, berain gaine, hurbildu eta azken momentuen salto arbusto ganera eta holan asmatu zen, da gaur egun kirol batel ez da guretzako. Festival baten Galizin ni hon nintzen eskuteta arbola baten atzien eta lagun batzuk etorten zienien eurek ezak izen zer dan eta orden bani tonto nahitzen, eurek pastakoan ni aztentzen korriken albotik eta eze bezan barrik arbusto ganera salto da, han hasi ziren danak barreka zorona gola esaten edo, da, hortik aurrera saiatzen gara mantetzen hori tradizioa. Arbustin, Kirol Berria. Nik praktikako dut urrengo festival baten noa nien, arbustin, da bota gonaz, da ia Uste dut taldeko batek egin duela, zagatik nik hor bat entzun dut, ikusi dut esku bat altxatzen hor barrena. Uste dut batek praktikatu dula. Nik albiste txerrori eman behar nuen, arbustina uste lehenagotik asmatua zegoela. Izena igual ez zuen, asko bezala. Haze hostila, baino guaina arbustin. Naitze do nahi barik, zez da berdine, arbustin naitze da. Pitiak esango nuke. Ez da gini ba.